Nire 45 urteko ibilbidean hartu ditudan pertsona guzti horien ostean, hemen hezi diren ikasle guztien ostean, urteetan zehar hemen ikasi eta hasi diren pertsona guztien ostean, zenbaitek mota guztietako bizipenak bizitzeko parada izango nuela usteko dute. Baina oraindik ere asko dut ikusteko. Egunez egun, hobeto sentitzen naiz, bizirik nago, zorionekoa naiz egunero zerbait berria dudalako ikasteko. Orain arteko ibilbideak hurrengo erronketarako prestatu nau, eta horregatik nire ateak beti zabali daude hazteko prest dauden guzti horientzat. Zorionekoa naiz, zentrora beraien burua hobetzera eta arlo profesionalean garatzera datozen pertsonen ikasketa prozesuen lekuko zuzena naiz. Norbanakoen arteko istorio zoragarriak gorpuzten diren lekua naiz. Hainbat istoriok unkitu egiten naute, eta guztiak dira aipagarriak. Ikastea etorkizunari aurre egiteko trebetasun, jakintza, abilezia eta balio berriak eskuratzeko gure gaitasun guztiak praktikan jartzea baita. Ikastea oztopoei aurre egitea ere bada, zalantzak argitzea eta gure beldurrei aurre egitea, gure autoestima zaintzea. Biziz beteriko laupare eta hauen artean ikusi dut nola hainbat pertsonek beraien ibilbideari ekin dioten gastronomian, teknologian, administrazioan, turismoan, beraien gaitasun eta jakintzak baliatuz. Pertsonen hazkundean hauen bidelagun naiz. Ahalegin handiak egiten ditut ideiak emateko, jakinmina eta ikasteko nahia sustatzeko metodologia zein profesional onenak baliatuz, aukeratzen gaituzten pertsonen desioak eta beharrak guztiz betetzeko. Nire barnean heziketa ziklo anitzenetan parte hartzeko aukera dago. Lanean edo lan bila dabiltzan profesionalei zuzendutako lanerako prestakuntzei etekina ateratzeko eta adin helduagoetan etengabeko prestakuntzarako programetara atxikitzeko. Beti baita ikasteko garai egokia. Gainera, Europan ikasteko eta nazioarteko proiektuetan parte hartzeko aukera eskaintzen dut. Gogor lan egiten dugu heziketan eta ikasketan erreferente izaten jarraitzeko. Erakunde eta zentro entzutetsuenekin aliantzak esartzen ditugu gure hezkuntzaren kalitatea egunez egun hobetu dadin. Orientazioarekiko zerbitzuak eskaintzen ditugu, eta nola ez lana bilatzeko zerbitzua ere badugu, pertsona bakoitzaren ikasketei loturiko lanaukerarekin. Etengabeko bekuntzan sinesten dut. Kalitatea, berrikuntza, jasangarritasuna, eta horrek proposamen berrien bidez txunditzeko aukera eskaintzen dit. Geroz eta zabalagoak eta gizarteak eskatu eta behar duenari lotutako proposamenak. Azken 2 urteen ostean, 2030 agendarekiko dudan konpromisoak, zentroaren lehentasunak eta estrategia gidatzen ditu pertsonen zerbitzura. Gizarteak eta pertsonek behar duten ura naiz. Hasieran esan dudan bezala, gizakiak bere buruan sinesteko duen gaitasunaren lekuko naiz, milaka pertsonen ametsak aldi berean egi bihurtuz, eta pozak, erronkak, arrakastak eta saiakerak gauzatuz. Hauetako asko ikasiz eta beste hainbat irakatsiz, baina azken finean guztiok batera ikasiz. Bizitzako etapa guztietan ikasi eta hazi nahi duten pertsona guzti horientzat leku aproposa naiz. Zeban naiz, pertsonen garapenean bidaide.